udaleko lau alderdi politikoetako ordezkariek aurtengo martxoaren 14an egingo den kontsultaren prozedura aurkeztu dugu. Egun historikoa izango da. Durangoren historiako lehen herri galdeketa ospatuko baitugu. Gobernu talde honek argi dauka boto emateko Durangarrok datu guztiak mahai gainean izan behar ditugula. Horregaitik, gure lana herritarrak informatzera eta kontsultan parte hartzea sustatzea mugatuko da. Horretarako, 4 faseko prozesua prestatu dugu. Lehen fasean, barne lana egin dugu eta prozesu horren historia guztia modu objektiboan biltzeari ekin dio udalak. Bigarren fasean, Durangoko hainbat gizarte eragileekin hitz egiten hasiko gara informazio guztia helarazteko. Hurrengo fasean, bilera horiek, herritar guztiei irekiko zaizkie bilera irekian edo online bidez. Eta azkenik, martxoko 2 astetan hauteskunde kanpaina hasiko da. Edozein hauteskunde prozesuan egiten den bezala. Udalak parte hartzea sustatzeko lan ekingo du. Egun historiko izango delako. Merezi duzuen mailan egoteko lan egingo dugu.